Aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruke jauna. Erruke jauna. Kristo erruke. Kristo eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari. Eta bakea urrenaren logo gizonei, enaudita eder zaitulako, gorazu, bedikatuazu, goretzen zuri, hauspezagu eserratzuri. Kaiko Jauna, zeruko errege, jangoiko aita ziztiaruna. jauna zeruakar Jesu Kristo, Kaiko jauna, jainkoaren biztos, aitaren seme. Zukentzen zu munduko pekatua, erregi jauna. Zukentzen zu munduko pekatua, entzun gure dira. aitaren eskuia. Jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goikoa, Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, Kaiko aitaren amitan. Amen. Egin dezagun otoi, Jaiko jauna, koroi iezkorra eman zenion Fermin Gozai eta Martiri santuari, evangelioaren berria zabaldu zuelako, eta bere bizia galtzeraino sinismenean iraun zuelako.
iguzu haren garaipena goresten degunok, haren sari bera izan dezagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Jaunaren espirituan egan dago. Jaunak erantzuntu bai nau. Behartzoi berrena ematera bidali nau. Bihotz urratua zentratzera. Katikei barkamena hotxegitera. Eta litzapetuei askatasuna. Jaunaren grazi urtzea. Eta gure jangoikoaren beren bendeku eguna hotxigitera. Negarrez daudenak poztut daitezen, eta araitu, Siongo atxekabetuak, jaunak izana. Eskerrak zuri jauna. Anta jaunari, logozira, egin gaizu, zoazte pozikaren gana, gora eta gora ari kantan. Anta jaunari, logozira, egin gaizu, Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek onera esan zien bere ikasleei, egiaz diozuet, garialea lurrean erori eta hiltzen ez bada, bakar gelditzen da. Baina hiltzen bada, alea ugari ematen du. Bere bizia maite duenak galdu egingo du, eta bere bizia gorroto duenak mundu honetan betiko bizitzarako gordeko du. Nere zerbitzari izan nahi duenak jarrai bezait. Eta ni naizen tokian, han izango da nere zerbitzaria ere. Nere zerbitzari egiten dena, goratu egingo du nere aitak. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Urteroko gure tradizioari eutsiz eta aurrekoengandik jasotako testigua eskun degula hementxe elkatu bera. Gure azkarateko San Fermin ermitxe honetan. Erki dago ermitxa eta gure tradizioa bizirik dago. Hementxe segitzen dugu aurrekoek erakutsi bezala Fermin gure santua hondratzen eta berari bere laguntza eskatzen. Hemen, hain zuzen ere, Gipuzkoako mugatik oso gertu, San Fermin, oso santu nafarra dugu, baina Euskal Herri osokoa ere bai esan genezake. Lehenengo baskoi haien garaikoa gure herrian, gure lurraldean, egon duziran lehenengo kristauetakoa. Oso hasieran aiatu zen, edo noiz bukatu zen, edo noiz aiatu zen Euskal Herri osoa kristau izatera, historiadorek diskutitzen dute, batzuk esaten dute lehenago, beste batzuk behanduago, baino fede kristaua aiatu zela, badakigu lehenengo mendeetatik gure lurraldeetara. Eta horientako lekuko oso privilegiatu bat San Fermin dugu. San Saturninoren bidez, Frantzik etorri zen San Saturnino edo San Zerninen bidez, berak fedea ezagutu, batailo hartu, eta gero azkenik bera apezpiku eta martiri izatera aiatu zen. Berak jasotako fede hori altxorra handi bat bezala sentitu zuen eta bere bizia emateraino eutsi zion fede horri. Horregatik, guk zaindari bezala Fermin dugu eta berari eskatzen diogu bere laguntza, bere bitartekaritza. Garai bakoitzak edukitzen ditu bere gauza onak, bere gauza txarrak, bere esan genezake zailtasunak,
eta erreztasunak, eta gure garai moderno hauek, batez ere gure Europa Okzidentalean, esate baterago, fede aldetik, hotz xegoak bezala direla esango genuke. Ez da, garai bateko indarra, gure gauza espiritualak, fedea, nolabait ere, bizitzea gaur egun ez da horren erresa. Guk ez daukagu, Ferminen garaian bezalako persekuziorik, inork ez digu persegitzen, libre etorri gaitezke, patxada derrean, baina egia da gure garaiak, gure garai moderno hauek nolabait ere materialistagoak direla. Baina historiari erreparatzen badiogu, ohartzen gara gora bera asko egoten direla. Eta momentu hontan, igual ematen du gauza aldi batera dihoazela, baina urte batzu barru aldatu daitezke. Eta kristauak batez ere eduki behar du bere konfiantza, bere itxaropena jangoikoarengan. Ez beste inorengan, ez beste ezerengan, jangoikoarengan bakarrik. Eta ez da ere gure buruarengan, gu ahulak gera, mugatuak gera, eta jangoikoa da, indartsua eta betierekoa eta ahal guztiduna den bakarra. Hori erakizekin Ferminek ere bere garaian, persekuzio giro hartan, eukitzen zituzten zailtasunekin, pentsazezaketen fedea desagertzera zijoala. Desagertarazituko zutela. Eta pentsa, gero ze aldaketak etorri ziren eta ze garaiak egon gaur egun ere halako tentazio eduki dezakegu. Pentsatzea mundu modernoak irentsiko duela Jesu Kristoren fedea, baina mundu modernoa aldatuko da eta mundu gaur egungo modak erabat aldatuko dira, baina Jesu Kristo jangoikoa beti hor egongo da. Eta hori da guk garbi eduki behar duguna. Eta gaurkoan Fermini eskatu behar diogu. Fedean sendotu behitzala. Eta fedean sendotzearekin batera maitasunean. Jesusek erakutsi zigun gauzari printzipalena hoxe izan zen. Elkar maita dezagula. Hoxe da bere agindu nagusia. Elkar maita dezazuela nik maite izan zaituztedan bezala. Eta festa giroak, alaitasunak baita ere hoxe gogorazten digu. Horregatik, festa, alaitasuna eta fedea elkartzea gauza ederra da. Eta gure herrietan hala izan dut da beti santuren baten edo Ama Birjinaren adbokazioaren baten inguruan ospatzen dira festa. Guk hemen Azkaraten San Ferminen inguruan eskatzen diogu bere indarra, bere bitartekaritza, bere laguntza eta bere babesa gu guztiontzako Azkaratear guztientzako. Eta orain kulturaren bezala, eskaria bertxotan dugu. Kaixo San Fermin, zure egunez, zure omenez gure meza, zauden tokitik erreparatu, gure mundu aldrebesa, ondoan norden etzaigua jola, dena geure interesa, geure kerian bizi gerata, konpontzen ez da erreza, izar balio ez dun honetan, otoizak balio beza. Mundu honetan sumatzen dugu, ezagitzen bat nahi gabe, persona beti berekoia da, hori ez da nobedade, aldela denok izan nahi dugu, geure buruaren jabe, gure mundu hau aldazekotan,
puntaz punta aldez alde, errez hau egin behar da baina, lagun urkoaren alde. Elkarren bila eman dezagun, lehendabiziko pausoa, beti etxera beiratu gabe, erreparatuz auzoa, maitasunikan ezadelako, gaur daukagun arazoa, bizi modua izango dugu, polita bezain gozoa, maitasunean ematen bada, maitasunean jasoa. Palestinara begiratuta, betetzen gera nahi gabez, tiroen hotxak estaltzen dira, ingurukoen negarrez, persona beti nola dijoan, alako bete beharrez, naiz eta ala ematen duen, ez da horren zaila berez, mundu berri bat egin dezagun, alkarri esku emanez. Fermin Gotzai santua lagun degula, ekarri dizkizugun emaitzak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta zure espirituarekin, hora bihotzak, jauna dauko, eskerrak jangoiko gure jaunaren, egokila bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz, santu, jangoiko guztidun beti ereko horri, zuk hartzain nagusi horrek, ez bai dituzu behin ere zure eskutik guzten zure seme alabak. Lehen gure jatorri eta sinismoen bereko arbasoak Fermin Doatsuaren apostol uranez sendotu zenituen fedean. Haren salbamenitzez janaritu eta haren odol isurtzearen eitorbenez indartu. Orain ere, zuk zaintzen gaituzu zure ahalmenez. Egizu santu eginik eta batasunean sendoturik zure aintzaren betea arte zagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez zure onditasuna itortzen dute ingeruek.
beti pozez elkarturik zure aurrean. Onar ezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Kanta Zagoren geruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, hangoiko gure jaunonena. Zeru eta lurra goresten dute, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru goietan, osana da goralmena, bere ingatua orain da beti, gure lana datorrena. Osana zuri zeru goietan, osana da goralpena, bere ingatua orain da beti, gure lana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztia iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien, esanez, hartzazue eta jan guztiok utatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien, esanez, hartzazue eta edan guztiok utatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Bideak izu zera jauna, zu berriz etorri arte, aurreko berriona. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta sabanaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zerura bizar, eramazu maitasun osora, Leon gure eta Santuarekin, Florentzio gure gozteanarekin, eta aliz gizon guztekin batean. Gogoan izan jauna, bizko itxarapenean joan diren gure seneriak, bereziki azkarateko, zuen familietako, hildako guztiak, arretzatzutan zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkizu arren, guzti horretiko bizitza iritsi dezagun. Tangoikoaren Ama Maria Doatzuarekin, haren sena Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, San Fermin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorek zaitzagun, Jesu Kristo, zure semearen eta. Honen bitartez, zurekin eta honetan, zuri eta jangoikoan guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean, oseta aintza guztia, gizalita gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu, laira gutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Goreaita, zeruetan, zean,
guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Berrukiari esker pekatotik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zorearen zu, edegeza, zorea osten, daritara, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei pakea guztet dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi goizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zue pakea. Pakea zurekin. Pakea zurekin. Jangoikoaren bildotxa. Zure ez munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zure ez munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zure ez munduko pekatua, nahi duzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, nietzai zinozko nire xertzak. Egin dezagun otoi. Sartu egin ezala jauna, hartu dugun sakramentuak. Eta berdin zure gozai eta martiri sartuen otoizez, zure gogoko egin gaitzala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Berika, zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte, jaunaren pakean. Ezerrak, jangoikoari. Eta, beti ez da behikia.
Entonces, no, se ve, no se ve.